itxengen guardia, ez desala jaiteko. Eta orduan, Andoni etorri zan esatea, bilera baten esanen ez itxiko lobeak abixeuk bela, noiz bota, ez, penia munten gotzala, ez dakiz, eta guk, tonto, ez ginen faten lota gaztetxea, eta hortik bilatea, han etorri zian Bergarako erun laguntxua. Ikastolan jarri behin, eta hanetan gaztetxe bat ebila, eta guk ez gikun, sinistu, fan ginen, eta hanean destrozua kararriz esan. Dirupio fan zian, kagainea, ilusio anak. Klasian behin, bergaina honean klasian, hortxe, batean mogoien bitinen da inokan ogeta amasei amada igual. Eta zituan 10 igual amanak. Eta batean, kogono nintzen, diarri nintzen, da amak esagaztaken gaztetxea otote zaitzakela. Zagaztakela agarri lagunak, amak dituztaken, kogono eta xobalako beha Eta hartu da klase erdetxe hartu, pirau nintzen, eta bangitzen gaztetxe guztia botaten da, justo nagoen kamaria, eta horretak egin justo gaztetxea bota eta lehenko arraskixek eta hola, eta penagarriz izan zuen. Eta antxe bilera da asamblea bat ingen, da zerrin da, lehen okurritxeko nizen zen udaletxera behan gaztetxeko behuen harri eta gauza dano udaletxe aurre eruan, ate aurrien jarri. Eta gero, ostiralian paro bat intzen, ikastoleta bez ginen fan, da, sin más, gaztetxe asko mobiben da nahi joskun. Manifako kartela pegaiten geditzela, estupa batzuk etorri zian da identifikabuen ginen. Ni fiskalia hemen noezea, bialdu ninduen deklarau ikea. Presiño puskal sartu noztain, multi eta jasoko nirela sanaz, da naia, azten nien etzan gehatu ezetan. Gaztetxea bota zanean, ingen prentzaurreko bat, eta prentzaurreko botak ebenean telebizten agertu zen. Eta gure izenak eta agertu zianean, zipaio bete nego zerrira dira. Eta handik aste beteago etxea zizian diarka. Eta egunio diarka ebirizian etxera. Sin más. Gure segurtasunan alde, estruktura hori gaizkibela eta bota enbizala gaztetxea. Eta gero, ze pasau zen manifestazioan, gure segurtasunan alde pelotasuak behin da berriz. Gaztetxea bota gine unean, sartu da uzen txurruka aurrean jarritea, eta zipaio kargaiten hasi zianean, jenteak horreka zen nire zuten, aurrean geuzenen artean, pelota tenzian eta ni neurri lehen uri ezelen guzetxu eta dukan aiteko bate, urien joan. Manifestazioan guzenian gaztetxean bota zan egunean, etorri ziaten fotografa bat, esaten hori fateko etxean, bila eta zelatala zipaio bat. Txilixokotan egitea bota hori. Eta etxea zanitzan. Bangituan plaza, gaztetxean aldeko manifa, agartza piliakin, eta asuntua kaldea bizuan, da dukta bota bizuan agartza pare batzuk, eta eskerretik zipaia bakartu zian, eta pelotazo bota zi. Korrikan jean gola, pun, bota binuan, bolan da kargau pepinuan, da monatu bat. Indar errepresibuak beti hori, errepresioa egitea. Ana gura euren menpien euki, udaletxea hoxe da. Gura haue euren abakarrik, udaletxeko euren filtroti pasau bidana eta eurak kontrolaiten dagoena. Eurek ez kontrolaiten ez da gura ez sortzeia herri honetan. Eta gaztiak, ez dakit, ez dut izatik, ez da ikusten gure aldia. Zuek lehen nonbaiten entzun da txikizioak ez ditut ikusten, baina bai desadostasunen puntua. Igual da okupazioa, igual da nun sartzen dian, bere atzetik fan bidea, errepresioa inbidea, hori euren bidea, ez da gura oinaten gaztetxe bat. Eta oinaten gaztetxe bat ordua eukiteko. Porque yo creo que entre todos nosotros lograremos la victoria.